Ongitorri dan hori hauna itxuki irratira. Kanoneko puntetik, mundekako gasolinera arte eta bestela itxuki.eus munduen zehar. Gaur elkarrizketatan etor dazkuz gernikarrak, artistek, musikarizek. Witch eta kontrolien, ongitorri dan hori onda 7.0-ra. Bueno, eta eureke aurkeztu baino harina hau, neu estot entzun diskueta. Zepozik imitzen nahien talde batek, Euskal Herrikue, Urdaibaikue, batzuk betzaten dago hemen bermiotarrak baino ezin txizela etorri. Da kriston ilusin joz ganera, gernikar batzuk botatie hauna euren dosierra. Bueno, eta zandote moduen, ez totele zentzun, imingo teuren lehenengoko kantatxua mendako bederatzi kantako album betata dauie, eta irakurte duten bitxartien lehenengo kue imingot, ia ze etxure dakon. Santimamineko paretak, Ziraun taldea 2022 Gerniken Lumon Bizkaia sortu zen proiektua da, musika ezberdin fresko eta indartsue. Sortzeko zedez eratutako adino. Ordutik rock indartsu eta doinu ilunak. Ahots femenino, indartsu eta melodiko batekin elkartuz, bai, ados nau. Euskarazko kantuak sortzen aritu da. Eta bebai din Euskal Herriko musika estenan bere lekutsu egu dabila topa, nik uste dut lortuko dabila. Besteak beste, Sua, Janus Lester, Zetak, edo Zutagar bezalako Euskal Estenako referentiek dako ez. Eta eurekaz holtzak partekatu dauie. BBK Music Legends edo eta Seid Fest Gaztea bezalako plazak zapalduz. 2023 izabien atara euren estudiozko lehengoko lana, argitik, Lier edota Moonshine Wagon taldeko kolaborazioak dakoie Durangoko azokan aurkeztu zuten. Eta behin 2026 hemen dauz maiatzaren 7 taldearen bigarren diska injabia argitaratu. Biziraun dako izena. Eta lan segiten dau, disko hau euskarazko rock estiloan murgildutako beratzi kantu osatuta dau. Bizirautea merezi duten mezuak jorratzen dira. Ieskor bihurtzeko asmoz, abesti hauek artean kolaborazio bereziak daude. Besteak beste, Aitor Gorosa Belena, zutagarreko esalanez, Floema kantuan. Euskal kulturaren transmisioaren garrantziaren inguruko azken abesti honek bideoklipa ere argitaratu dute diskarekin batera. Hauntxeken segide ikusku. Bueno, etxuti ingo bizago itxaron einan. Hemen dauz geugaz.
Ziraun taldeko irukide, eurek diez, Oier, Irazabal, Urrutia, Asier, Morales, Gregorio eta Jaione Ausmendi Iriarte. Ondo esan dut ezta? Bai. Perfecto. Arratsaldeon. Eta nortxu falta 10, arratsaldeon. Eta nortxu falta 10, bebai, Peio, Arriola, Canayo, Campillo. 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 Ez que nire letri, Bakizu dislexiku nahi ganera. Bueno, kanaia pixkat bada. Bada? Ez. Ez, ondo esan gu. Pedro Arriola Campillo eta Mikel Conde Duran. Bueno, bonantzizek eureri. Bebekan bebai, Bebekan bebai on zinen, Lehien zen, bai. Han, zera hori, karparen bat olan espezialtxu edo... Ez, hori da Miribilan itzen dan festival bat. Bai, holan, musiko nahiko klasikoak, hasta holan. Bai, Da zelan, esperientzize hortik? Itzel, egiz esan, horre ikustezu zen izenak azkon partiduti eszenaria. Bai. Bueno, guk jo gendun kanpoko beste eszenario baten. Azkenien eitzen dena da, barrukoan kanbitxo dozen bitartien, kanpoan jartzen da beste talde batzuk, eta guk euki gendun, hori suertie da aukerie, bertan joteko. Da itzel pasa gendun. Bai, eta hemen bebai, eske guziko dotenin BBK Music Lanes betxat, bertan festivalan itzen da bin zeuser dala edo lako zeuser. Betitzen da bilez musikos emergentes da batxutan, betxat horti da. Osa, bertan Bilbon. Eta Zeit Fest gaztea, hori zin da? Hori da Zeit Fest, festivala egiten dana, eta justo konkurtso bat atera zuten, talde emergenteek edo bialtzeko behaien abesti baten zatitxo bat, eta, bideoa biali genuen modu akustikoan, eta lau talde irabazle bezala atea ginen, eta gu supergozik, gu goietako bat izatea, hasi que hortxe hon ginen bai. Ondo, esperientzize bide beti bizi zen. Ulelen, antimamineko pareta gogor, Gogor, ez dote, bakizu, nik ez dote entzuten abestizek eurik etorri baino harin hau. Ez dotazokin bez ezetute, apurtzu deskonektata naue bai horin talde barrizekaz, bai gogor. Claro, ikusi duten nien ziraun, zuta garren gokue, intxota apurtzuek, hori zuen txakokata espezialena da, edo hor zuta garrekugaz, ez daipa. Bueno, eta kolaborazio hau konta apurtzu beto, Bai, bada kantu berez izenetariko bat, baina bakotzak bere kutsueko. Bai. Kolaborazio hori dator, oindala urte batzuk Gernikeko jaizetan jo gendurako zuta garrentzako zabaltzen, da oroki gendun sorti eurek ezagutzeko. Eta gero diskoa sortzen egon garela, justo kanta hau dekonin jarragaz, zutagarren soinuen antzekotasun bat bebadeko, eta ganera da euskal kulturan inguruko kanta bat, Aitor Gorosabelek elementu horretan nabiltzen deuz, euskal kulturien ikono mitiko bat da, hori soinu badeko, eta proposatutzegun kolaboretie, eskoa jaso gendun, eta oso harreman politxe sortua bai hortik. Ni rekitzen hau. Entxungu kanta hori? Bai, Vale. Venga. Ingotena da, ze hau konturetu nahi antxekau dala bideoklipekue. Hori da. Hemen imingot, goiko pantaien, da hemen entxungu. Hau da kanta bakarra izuina bideoklipe merezi da buena, ez da? Bai. Vale, presupuestu gai txik edo. Introtxo badaka, abesti hasi aurretik. Ondo, beste guztaren, ez desintrua, kontestu nimitxeko. Itu atxitxe. Bideoklipe bermiotar batega zein jebe bai, Bai. Txanketen antxa, Esango jo. Zeraitxe edo gara. Ez, bezinoa, baino kasualidadez, realmente nintzen konstiente antzerki taldekoak dira, bai Toribio eta bai Eider. Bai, Baino, de repente esan, ostras, si hau nere bezinoa da. Ostras, que txankete eta bat da, Oso ondo gatza kamaran. Hemen azten da kantia. Esencia.
Bueno, txalo bat, eta zelako produzinue, ez da? Bai, egia esan, bai. Ingenun lana, baina oso pozik emaitzak. Aion Osmendi, Asier Morales, Oire Asaba, zelako dizbajistek eta baterizek, beste ritmo batera, Aurre txik ez dizetorri igual, ez da? Bueno. Kolaborazioa... Ere inorarte zunzari bebai grabaten, Bai, emotzagu bueltatxue urdai behiri. Eta gizego, bai. Frontoi mundekaku da, ez da? Busturiko. Busturikoa. Aspe, bai. Bai, egiz esan, kriston suertie, suertie da kriston lana, ez bakarri guria, ez bestipe bai, ikusi da moduen hor jentie daue gogaz parte hartu da bena, eta... Bai, danak esan guzia, grabazioa, John Urrio Labeitia, nasketa John Badiola Kinjau, masterizazioa Victor García. Bai, eta lehen egon dien horrek beste izena du, bai. Gure atxa. Hori da, etortze de hori, Hori bermeotarra. Atxak beba izen da bereñora? Bai, Dena, etorria gukin. Kamara eta guzti, No, batea. Guzti. Lepoan hartu. Eta segi, aurrera goraino. Bai. Vale, eta eskerrak emontxoie, Elgoi Barko Aita Agirre Kulturguneri, Ariam Atxirika... Miriam, Eiderren ama. Vale, eske aurrako pantaile, ja. Mestraitua Arazoza Familia. Todo terrenogadik. Vale, claro. Jo, beste. Lertxundin disku, bertan horre, Maia Zubiria nahi. Lertxundi dau, kotxe guztietan dau. Gernika atletismo taldie eta Elai dantza taldea. Bai, inzue produzio makala. Bai, Videoklipet bai, bera oso potenti. Ziraun. Vale, eta bitu, aurregaz geratuko garales, azaldu apurtxuet, nondi datorren zegoen izena. Izena, esatezu taldeana edo Floemarena? Bize gure basun, dolan... Bai, bitxu, taldeen izena politxe izango zen kriston historizia saltze, baina egize da izen gaila askotan talde bat presiñopian eitzen da bela lan, ondo. Bai, Eta presiñoa jarri arte, igual ez dago zela pila jartzen, eta holan hasi izan taldi hazikera baten be. Gaur egun igual seriotasun gehitxo hartu dugu, baina hasikeran bari egoten gehien joten, baina taldiek espan eukitzen izenik, eskendun eukitzen kanturik grabeta, eta baten suerte esan, udaleko diru laguntza baten bidez, grabetako aukerie, baina, klaro, inskripzinorako taldien izena jarri bizan, eta eskendun eukitzen. Orduen, horre egin gendun, euki gendu zen ideia batzen artien, boskaketie, bai. Eta lehengo... Zentxu zien beste aukerak. Baina, zakorretan egin izan. Obeto, dakorraten mozaran ez. Obeto. Bai, bakarriak itxe, Ibonek lehengo gitarristiek hau gure bala bai, ala bai, eta bueno, holan jarri gendun, da listo. Da, esan nahi ze? Animalitxo, Zirune. Bai, Zirune, claro. Bai. Logoa beda, puretolan zuge txikitxo baten moduko. Nik uste dut azkanien, bardin ez, izen imitzen zuen, egunek, orduek, kontzertuek pasabe, zentsunek gizago hartuten dago, ez da? Bai. Denpori pasa. Edo oitxu itzera bestela, ez da? Hone gara eta da listo. Azkenin zeurie behitzezu. Auri, bai. Bai, batxutan nio zu, zelako izena imintzu, eta hor zabiza lantzan, da gero denpori pasaten danin, intzar gizago hartxien dago. Hori da. Bueno, momentuz ondo, Da Floema... Hori da, lehen esan dezuna denborakin oitzen zoazela, hori bastante kurioso izan zen, ze nik proposatu nunen Floema izena, hasieran entzun exito gehiagiuki, por lo que sea, ze esango dezuz. Badakizu zer dan Floema, adibidez, zuk? Ez, neuken, dislexiko modure poema, en vez de poema, Floema, ez. Ez da kontzeptu botaniko bat, eta orduan, espazia biologoa edo landareak tenkantan edo zer, egia da ez dela oso erresa jakiteko zer dan. Baina, nik uste ja oitu ingela izenera, ez? Eta, hori da berez, lehen ikusi dugun bideoklipakin Floema bestiakin lotuta, horren gaia da euskal kultura eta euskeran transmisioa generazioen artean, ez? Eta orduan, gustatzitzaiten pixka simila itea, landare batekin, nola landare baten sustraietatik hartzen ditun hasieran, ez? Gatz mineralak eta, hasierako zea hoiek, molekula hoiek edo sustratuak. Eta hori izango zen, gure aurreko generazioa, ez? Nola, lan asko intzuten, ez? Euskal kultura eta euskeraren alde. Eta orduan, hori ez da hor bukatzen, baizik eta guain gaztea gaude, ez? Eta hori izango zen, ostoetara jundia sustratu guzti horiek, eta guain hor lan bat imar dugu gazteok, ez? Eta orduan, lan hori inda gero, Floema egiten duena da landare baten, ostoetatik landare guztira zabaldu elikagai horiek, ez? Orduan, hori izan simia eta pixkatu hain gazte hori tokatzen zaigula, urrengo generazioari edo gaztei,
gazteoi, umei, esan da, pasatzea, aurreko generazioekin zuten hori, gehi guk egin behar deguna, ez? Orduan da pixka, gure aldetik ere erresponsabilitate hori erakustea edo zin hori egitea, ez? Da hori da problema. Politxo, azkanin bebai abesti zen ikusten da moduen, bera horri ze, petalo bat elez du hortik horra, ez da? Letrie... Baita. Osea, guk hor jarri genuen aurrena landare bat, bideokliparen introan justo agertzen dena ez, nola Aitona agertzen den ureztatzen da bila landarea, hori ere gino bat itea. Eta papelana zan pixkat, estenen arten konexio horiteko ez, paper hortan... Hori teknikoki metaforikoki... Ja, bai, ez dugu pentsatu baino alda izan, petabalu bat. Horri bat elez du, handiko nantz, aizik eruten txoa, alda izan. Politxo, da zer, azkanin letrie berreskuratu zune horriz edo hortik eratu de... Bai, bukaeran agertzen da, nola Aitonak Toribiok Eiderri gumeari ematen dio. Eren arte zunde egaz. Bai, direkzion. Bai, politxo. Eta beste bizek zer? Zer azuie konta Pedro eta Mikel, ez dizenak etorri. Pello. Ai, Pedro, txoa, ez que hemen joaz. Parkatu Pello, menos mal esan etorri. Bonki esetxateko Pello Elebigaz. Eso es. Arriola Campillo. Bai. Jauna, bera da baterize? Bera, bai. Eta Mikel Conde Duran, bajista. Boskoti, azkanien talde bat bostekue, bidau denpori enseiateko eta batxinzarie usuien beste? Oso relatiboa da galdera hori. Danok gure dugun beste, ez. Danok usuien beste, ez. Baina, azkenien ez da oso errezabez, ez da, bos gara, baina bakotxak bere bizi zeukitxez aparte, bat horret Donosti ondoan bizi da, errenterin, errenterin jente asko junde bizitzen, azken hori. Bai, ez da zer dan. Bai, edo ordene onantza etorteko joia kontzertuetara etorti bada marroi apuru edo, transporterako, karo, horreri batzetzazu ensaioak, Gerniken ensaiaten zui edo... Zornotzan, horre udalak deko zelaietako frontoien ondoan horre ensegu lokal batzuk, eta bertan, hori, xumia da, horre moltatzen gara, zugu behar gitxau. Hori da. Bueno, basko gustadaz, bideoklipen, da horrein irugarren arazungo gara ondo topaten bazuien. Emon. Oro jakile maitea. Ja. Agues. Zer sentitzen dudan nola ez badakizu, gaur pentsatzen dudana ere badakizu, zer bizitzen dudan nola ez badakizu, zuk badakizu, zergatik naizen ama zuk badakizu, zergatik etxen geratzen naizen dakizu, zergatik lana utzi duten badakizu, dena dakizu, gorputz barnean daukazun hori da zile ona, egunero jantzita como zorro bazona, iekila Mr. Hyde izate, barne beldurra kamuflatzean, ahotsa erabili gabe, hitz egiten zara zutre, zuritzalak suntsi dezake, hitzarak itzali dezake. Mindu dezake. Nire maitalean ordentu badakizu, nor miresten dudan nola ez badakizu, nor esalatu dudan gaur bertan badakizu, zu badakizu, nolakoak diren lagunak badakizu, nolako familia dudan badakizu, nolakoa naizen neu dakizu, ez dakizu. Gorputz barnean daukazun hori da zine ona, egunero jantzita como zorro bazona, iekila Mr. Hyde izate, barne beldurra kamuflatzean, ahotsa erabili gabe, hitz egiten zara zutre, zuritzalak suntsi dezake, hitzalak itzali dezake.
Ba, sorpresa bat, Da, ganera da temoitxu, Oro jakile maitea, eske gaur egun ganera... Hori, zuzenien lagun baten ez zu, ez ezan inori, bai, eta segin kontaten. Total. Da gero jaionek igual ostika bat, emongoz beste gelatik, bai, zan inbidot. Ze ikusten dut hor timbretxu dako zula, igual eratxo guztate, bai, nik Amaia Montero en timbre, bardine... Amaia Montero? Hori ez diat esan bida, beste batzu esan dizte. Bai ikusten dut dako zula... apurtzuet kamaleoniko ahotsa aldatuteko gaitasun hori, ez da esan konparazioa ez da. Osa, ez dakit nik ez dut imaginatzen erautxa Amaia Montero bezala, baina... Kanta honetan, ez da hitz, tonu gaitxik edo badan. Bereziki, bueno, ezu interpretazioak. Bai. Ia urrungutania. Igual bere koberra maten biharko. Koberren bat, hoi da, kolaborazio bat edo... Ez da hitz, idea nabada, ikusi zu askalikoko kontzertu... Bai, ikusi deu. Nik ez dut ikusi kontzertu osorik, bai, ikusi datxo apurtxu bet eskaz. Bueno, espero lengo Amaia Montero nantza esaten seriala. Bai, hauri gusabat esan. Hauri, eskerrik asko orduan. Vale, ba, asko gustada, ganera oro jakile, eske temoie da, gaur eguneko gai potenti ez da. Bai, fiskat... Letrak zeukitzen zuz, edo partekatu itzen zuie. Orokorren nik, egia da gero, supongo entzungo duna bestia zurispilu bakarran, koldo gezuraga ebili dala, baino ez dela bai, nik. Eta hori, oro jaki emaitea, nik imaginatzen karta bat bezala, ez? Eta karta hori hasiko zen, oro jaki emaitea, koma. Vale. Eta botatzi jozu ordena, ez? Ba, lehen esate zen, norbait iztorait esate jozu, eta hori buela esaten dana, ez? Ja, azkar esate dute, eta hori baino gehiago batzutan, esan gabe ere jendeak hitz egiten du. Osa, igual ez dakite ezer, eta ematen dut dena dakitela, ez? Eta hori gertatzen da bizitzan, edo zein herritan, baina zuri bakarrik, gaur egun sare sozialekin ere are gehiago, ez? Ba, zenbat aldiz hitz egiten dugu jendearen ingurun, igual ez dugunan, ez da ezagutzen pertsona hori. Eta, bueno, batzutan igual, gehiagitza egiteare, gauxe, kartatxo hau. Zelan daru zuie sare sozialen kontu eta hori? Zeuek pertsonalki eta gero talde modure gure bat zuien, Estepa. Bueno, niretzako, adibidez, nire ustez, sare sozialak oso herramienta erabilgarria dia segunda ze gauzatarako, ez? Adibidez, gure kasuan, Ziraunen kasuan, proiektu musikal bat daukazunean eta zure burua ezagutarazi nahi dezunean, ba, bueno, horrek noskizu kontzertuetan jotzen dezu eta jendea etorreko zaizu, edo diskoa aldezu promozionatu, baina sareetan egote horrek ere, ba, aldezuna lortu da horrekin, ba, jendea gehiok zu ezagutzea, ez? Eta, ba, igual zure lagun batek ikusten dula zure ezakizte bideo, edo ezakizte reel, eta izu bialiko dio nire lagun bati, seguro gustatzen zaiola. Orduan, zentzu hortan, edo beste edozein aukeratan, ez? Baina gure kasuan badidez erabilgarri. Baina ez hori ez da, ez. Hainitzen betxetzen horre. Erabilgarri dala, ja. Erabilgarria da, baina arrisku asko dazka, eta hori egia da. Ja, zein da zuen. Ziren punto taldea. Punto taldea hori da. Hori lehenengoa. Hori, logoa agertzen dena, hori. Hori bai. El bueno. Follow. Ez gehiago. Bitu hemen, arbe. Txarran arpizegaz, Bai. Bai, potenti gara, esaten hemen. Hombre, claro, baietz. Vale. Eta hori, nire ustez hori oso erabilgarria, baina beti jakin behar dela nola erabili, eta gero pertsonak iruditzen zaitere batzutan kontrolatu edo beharko litzeke, ba hori, oro jakile maite asko daudelako munduan, eta asko erabiltzen duelako anonimato hori nahi duen guztia botatzeko, ez? Eta gure kasuan, ba, bueno, ez horren famosilloak esan dezagun munduan zehar, baino, bueno, orain goz, ez? Itxuki eta gero. Itxuki eta gero, bueno. Ez ikusi gure datuek, California, Portland, leku guzti... Kalkuta... Bueno, boixetik idatzi digute, YouTubeen bideoklipean, berrepente ikusi genuen. Boixetik egiten dozkuie, eta Kalkuta esan zu, eta Kalkuta ez bai, Indonesian beba dau, entzuten jenti. Bai, akaixo Indonesiako jendea, ez dute ulertuko igual, baina. Nik uste dizela Euskaldunek, hortik dauzenak... Bermiotarrak igual, ez? Bermiotarrak munduan. Bai, Bermiotarrak Euskalduna, bai. Arrantzan urten dira, da batek dakin oraldu. Claro, itxasue hain daue... bale, hau da, esan zuen alen BBK Music Legends hori. Bai, hor, atara gendu zen pare bat bideoklip bebai, aurreko urtean jo gendu zen leku batzutatik, eta hori Music Legendsen aprobetxe gendu bebai. De hecho, horra be atxa etorri zan.
Atxa forever. Ziraun non, atxa bertan. Gustade atxo, bera salida edo zeu ditut ezazuie zer sali. Zeuek beran fan, bera zeuenak edo bizon gauze bata. Bi gauzak Bi igual, gauza. Así keratik eukigu harremana beragaz, el videoclip danak indaguz beragaz, eta oso harreman hona da. Bai, oso tipo maju da, ganea oso erreza beragaz biarritzi, ez da. Bai. Eta barre batzu botaten guz, Bai, bai. Beti gure dugu odola atara igual. Bai, hor, Pero autokontrol, pixkat imar dugu kontrol parental, baina por lo demás. Baina, bueno. Odol faltxue, no? Bai. Gure festeako edo. Bai, claro. Bueno, bamen gauze insta ikusten tontulez. Bueno, Kotilleta. Ez que Hori azte da. zaranien, hau, bueno, gemongo txagu. Emon du follow hori, eta... torriko dia gauza berriak Bai. ikusteko. Kingo. Oso ondo kuadrilla. Bueno, ba, hau asko gustadaz. Ia arrungoko bako zuen Amaia Montero timbrie. Igual beste bat, zuzer diferentea. Leire Martínez. Leire Martínez. Igual hubetu ez. Leire ez dut haitzetuten koitxadiez penimoten dozt. Penimoten dozt bera Andrie. Ez daipa. Zuze ekipoko zara? Amaia, Leire? Ni bera Van Gogh, ni bera Van Gogh. Belarrizena. Bai, ni Van Gogh. belarrizena. Ba, Santigaineko paretan, justo Van Gogh agertzen da letran, norbaitek irakurri nahi baldin badu. Ahora que lo dices. Bai, zuez? Bai, Claro, Bai. onda Maia Montero, tak. Jak! Dana dulotuta. Dena Bai, bizira. kasualidade gitxi. Asko gustadeaz beba insuien hemen rollu Bai. bidizotarako. Epa. Horren beste pantalla da, gero... Hau asko gustadaz. Bai, portadie mantendu dugu danatan, baina fondo aldatuz, apurete kantan letrien arabera. Hau aipamena merezi dau, hau norkin jau. Hori neukein naban. Azeukin zuen. Arrebiek lagunduzten, eta bai. Portadie eta dana nire arrebiena da, Ainhoa Moralesekin dugu. Ainhoa Morales. Artista. Artista. Hande... Okinak orduen. Eta honetan itzen dau bihar. Hori be pasaten da. Bai, diseño Sinatzailea. grafikoan eitzen dugu lan. Bai. Askotan esaten du, zu zer zara edo... Eta dinosu, jo, bani ze zango, argazkilari edo McDonald'sen itzen dute lan. Da esaten du, eske argazkilaria nahi, baina McDonald'sen itzen dute. Ez, argazkilaria naz, eta gero igual dintzen hon itzen duten lan, ez da. Bai, Entxaleke batxutan, espadu nitzen lan horretan, ba eskarala artistek. Bueno, bai, gu inok ez duen eitzen lan musikan, baina, bueno, musikoak algara konsidero eso zelan. ahí estás. Bale, ba urrengokua zungo gara. Zenegu baiko guedakot, eta tokaten da, oingutan... Anamiaren behaldea. Hori bereu. Amen. Venga, guazen. Itxasaldean, nora ezean, erdibidean, sentira ezenean, etengabean, mugagabean, galera uniz, daude gizartean, beldurrik gabe bizi behar omen da. Taupaek berriz diote ezin dela. Zergatik lorak irarotzen sakuretatik. Zergatik konturatu aurretik. Zergatik begirada jontzea guretatik. Zergatik sortzondari garen aurra galtzean, ustezko dugu minak minitzean, norbere islada arrotzartzean, agur esatean, elkar begiratu zen olertzean, horren ondoren irribarreitean, ahaztu ezinezkoak soinean, denbora beharko, baina bihar berriz dut bizitza ospatuko.
Bueno, hau be potente, Ze formazio dako zuie, kuadrilla? Ba, gara hori, agotza, bi gitarra, bajue eta Eskuot esan zeuen, musika eskolatik edo urten zuie edo... Bueno, es que, bueno, kasu Bakoitza berea pixkat, Bai, ez? ezta? Nik uste dut azier pasadala, ez da? Orduek sartun zazuz, ez da? Gitarri Bai, batzuk, bai. Baina, garten da, Gutxi batzuk. nik uste dut justo gure taldien danok, deko gure, nivel musikal majo bat, urtiek ikesten egonda, eta batez be urtiek martxan, bai, sartu Talde modure, saltzan. Bai. Talde modure edo bakarka dana delakoagaz, baina bakotza beranien orduek sartzen. Guk eskamen aukeriok intzu, bermion beti lokalen zaiuek, lehen Josefinas, eta orain hermanutan, Los ez da Bai, hango izen. hori aukeriok inbazuen, bai, denpor asko pasateko ze dauzolako lekuek Mr. Jan eta horrek zuzena ordu bete ensaieten eta Guk euk ez dugu bizi zen igual hori eukitxe lokal bat, non jente batzen dan, orduek paseuan, ez, hori ez dugu bizi ez, zen. Ba, ikusten da oso, ez daipa, lan asko inzuela elkarregaz. Bueno, hor, guk euki dugune da suertie gutariko bostetik lau ibilgarela Garnikan Akademia Bardinen ikesten Kalapitakan, eta horre bertako irakasliek egin dabe inkapie pilo bat zuzenekora, taldekora eta urtero montetan dabez kontzertu bat edo gehiago eta hor pilo bat ikasleek ikesi dugu eta ikesi dabe zertan kontzertu bat jotie taldiegaz eta hori dana. Hori pilo bat eskartzen dugu. Kalapitakan ez da itxe horre Josu Teietxea Bai, biltzan horre erakusten, bai. Hemen daku beragaz, ize bi orduko elkarrizketie, nizagoen bera YouTubeen dako zuie. Entzun barko dugu. Bai, entzun ze da ikusi, YouTubeen dau, ze gane asko igirizan eta, bueno, kristo musikari da. Maizu okin zuie zuek, Josu, ez? Ez. Ez zuten zuie, ez da? Nik beragaz jota dekotuzte dut, bai, horren montetan zen horrek komboak deitzen direnak. Bai. Nik bai, beragaz jota bai. Vale, haue, oso, hemen aldatu zu ja, hotxa, Aldatu et. Ja, idatzitxut ganera. Noan ja... Txuten ongaran bitartin imintzat jaione da Amaia Montero baino hobi hau edala. Bai. Nor da Amaia Montero, Sin duda. ja ez da itxastudas nor dan, jaione zetute gero. Joder. Eta gero, berak idatzi da Leire Martínez dala. Bueno, zer tokate askorein, plazan... Ez, bosgarrena, zure Zure izpilu bakarra. Zure izpilu bakarra. Zer hau zuie konta bestien buruz? Ba, hau bada apurbet, bueno, egisa... Bittersweet dakramen. Bai, kolaborazioa deko. Haue, neskie, bai... Bilbotarra. Bai, ameko, bermioko bategaz, egon zan. Bai, esentuten dut. Bai, zasko? Esentuten dut, bai... Kotilleo. Da... De repente. Bakizu, oro jakile, hemen irratzen. Oro jakile. Oro jakile bat esan bizara. Da, zer alzuie konta, kolaborazio eta kanta oneri buruz? Ba, niretzako kanta hau da apurbete, diskoan koloretik apurbete aldentzen dana. Hori da, beste dana dien nahiko rockeroen, nahiko indartzuek daudau gizau, inerradeko, baina bluserue, geldo haue, sakon haue igual. Eta bai estiloa gaitxik, bai lantzen dan gaize gaitxik da, erabaki gendun hemen egokizea izango zela Bittersweeten kolaborazioa, oneri be proposatutzegun, da kriston jarreri, eta emaitze oso politxe. Zueri beha ipasetan atxuie albune grabakeran grabaten zuiela hainbat kanta eta gero kentu, edo grabazuienak diez geratu dizenak diskorako, zelan esan da prozesu hori? Orokorren grabatu ditugu genuzkan guztik. Bat gelditu hor, ez dugula grabatu, baina besteak barrura jondia. Baina orokorren konposatzen dugunean eta egiten ditugunen nahiko konbentzituta ditugulako, ez? Badaude ideiak batzuk, oraindik garatu gabe daudenak, esan dezagun, baina abesti bihurtzen daunen ja nahiko konbentzituta egiten dugu. Da, ze sali, zaietekuek asko grabaten ordu eta euro horrek sartu baino harin hau askoen zaieten zuie, edo itxitzen zuie arrotza batzuk apurtuti bertan ez du izuen. Dana eruten zuie oso
CH eta MH planifiketa edo bertan itzen zuie zeuzea eraputxo eta experimenta estudi zuen? Ba, gehiena lotute eroan dugu estudiora. Horre sartu baino pare bat hilea harina basi ginen ja sarratuten kantak eta askotan euki gandu zen ideak gehien bat lotuz, baina bueno, jarri ginen horre detaile guztiz sarratzen. Baina gero badau egiz esan beti estudioan, ez da, azken momentuen ez da esuna, hau, bitxu, ke guapo, edo hemen hau sartuko eman, eta azkenengo toketxu batzuk, edo sorpresa batzuk inkluso, zekaro, instrumentuk grabetan dugu. Orden paseiaku batzutan igual heldu dela gitarri eta, bajoak aldatu indeu, edo nonok aldatu deu. Orden badauz azken momentuko ganek sorpresatxu batzuk. Zeuek produziten zuie, guet esan, igual bat grabaten dauen inbestiek produziten zuie beran lana, bakotxak berana, edo non hor eruten zuie... Zaitzen dugu, aldabena estudizioan egon, gure artien gure iritzisek eta emoteko, eta gero asko balore bai, eta horregaitxik ondo elegidu nogaz grabetan dugun, azkenin beran iritzise, beran produktore ikuspuntu hori eukitzeko da errespetetako. Tekniko eta produktora eruten zuie orduen bat inge, ezta? Guri grabeta oskune da Jon Urrila betia, eta grabeti ez gain, ideiak aportetan deuz, komposizioan oierrek esan da bena, naiz eta guk lotuterun, igual azken orduko aldaketak, proposamenak eta itzen deuz, eta askotan ongi etorri zai dire. Itxitzen zarie, edo esaten zuen ez zuzer atxuena gustaten hor, imitzen zaria burtsu eta defensiba. Bueno, onde... rollo honi, baina inot, nine badibez nahiko buru gogorran hasta idei badoraten lotute aldatzi ez dazte guztetan. Baina nik bakitxe horre proposamenak beti dela onerako, da askotan kasuen gero entzutezu perspektibegaz, da oso ondo. Da grabata gero geratuten zari da, berak azentzuteko, eta hor pegikan itxeko bateriz apurtxu betiz den edo gitarri baja eta olako gauzek edo itxitzen zuie beran esku. Nik hor uste dute jaionek alda bela inberba. Bai, Ez. Osea, ez. Gero denok Nira hotxago izen eta zuek... Ez que handedaka broma bat, en fin, behin idatzi nulako gitarra pixka... Bueno, en fin, no pasa nada. Ez, baina, egia da, gaina gela bastante metikuloso, eta orduan dena grabatuta zeonean eta idazteko komentarioak igualzian, ez dakitzen bat horri aldea abesti bakoitzen, ez dakitzen bat Word dokumentu bat 16 horri aldekin. Orduan, egia esan nahiko perfekzionista gea. Nik uste hori ere ikusten dela gero ez, azkenen diskoa entzunda, lana inda dela horrez. Baina, denok gure aldetik jarrita eta azkenen denon guztua gehatzeko, ez? Zari pitzen hor, lehen esan bide, hor piramidien punte Leire Martínez eta gero beste danan ez, nivela. Demokrazia. Oso, no? Baregi bago estokaten danara... zure izpilu bakarra, da. Beragaz, bittersweetegaz. Guazen. Zaurien utune, azku
Berantoketxu emoten txobe bai olako... deskontrolaten dago dela. Olako abesti bezartuti diskuen, ez da? Arnazie edo emoten txor... Bai, kanbio bat, ez da? Horre ganera justo meridianora heldu gara, justo erdizen, oza que montetxo beste koloretxu bet. Bai. Esko guztaz tamen hau zeuen insta ikusten, hemen oso gazte, Hori naiz ni, esan do nipa. Oan hau neskizela kapizela, zirugize intzau edo, Jo, zirugia eta Total. edadean aurrera. Vale, esan dut. Nerea da aurreko zireuneko abeslaria. Orduan, aurro gaitxik ibizu zara. Zeue bai, claro, la oreja de Van Gogh, ¿qué le pasa a Chuye? Aldatin zuie. Claro, rati naiz ni leire. Claro. Oin konturetu zara, Claro, pistita bat eman dugu, Ai, gauze bat ez dakitxi eta zentzuti, kanta bai, beste bat ez da, ez unin ez etuten taldia bat geratuten zara bezez txotxolo bat elez. Da, zer, da, hau orduen esan zui dala, Nerea Arrute aurreko abeslaria. Eta zer da, depresin gugaz edo amaia lez, ez du ingo broma. Ez. Bueno, besarka da bat, no? Pozi, bere bizitzan. Bai. Oso neska maja. Ingu berba bueltaten danien ziraunera ez. 20 urte barru, itxen danien la reunión. Espero, ez. Bueno, dezela nien Leire Martino dezela. Palante. Ahí estás. Ondo. Claro, mentan atarik hainbeste argazki naztaten diez. Oso guapo, Hor, de hecho, hori da Ibon. Jaione da neu indala urte tardi, bueno, ja, kasi bi urte. Bi urte? Bi urte taldien gauzela, baina gaur aurretik egon ziren bize dire. Osa, saludo txubete eurentzako bai, amendik. Ahí estás. Hau mitikue. Hori no suena. Era talde originalekue. La primera piedra, esaten. Estás, Asier, ni asikeratik, no, a ver. Aitxitxe Asier. Aitxitxe Asier. Oso ondo, hau asko gustadazte, emotentxo arnazie, eta orain tokaten dana da Plazandreak. Plazandreak, zar zuie konta besti honeri buruz. Plazandreak da oso abesti, bueno, dena dia oso politak, baina Plazandreak netzako ere abesti berezi bada. De hecho, uste ez dutela inoiz esan, baina Plazandreak hitza, honintzanean abestian izenburuan pentsatzen edo, kontuatu nintzen, bazeola kontzeptua plazagizon, bueno, artikulu bat irakurri nuen, ez? Jartzen zuna plazagizon hitza erabiltzen zala askotan, garai baten, ez, publikoan hitz egiten zuen gizon hoiei inguruan hitz egiteko, inkluso batzutan, emakumeak izan da ere plazagizon kontzeptua erabiltzen zala, ez? Eta Plazandreak ez zeola ez da hiztegian sartuta baindala urte batzuk, Eta abesti honek egiten duena da, abestianen letran agertzen dira emakume askoren, emakume batzuren izena bizenak, bere momentuan lan handia entzutenak, eta igual batzutan, momentuan historian eukitako fase horregatik, beraien izena bizenak ez zituztenak erabiltzen beraien lana firmatzeko, edo igual beraien lana etzala horren beste onartzen edo aipatzen, eta orduan, pixka da omenaldi bat emakume hoiei ez, esateko, zuen izen eta bizenak hemen egon bardia, eta baitare gaur egun eta datozen emakume hoiei ere, gure apoioa edo demostratzearen, ez, eta hori da bizkata bestia. Hori asko pasate zan gana liburukaz daulan. Bai. Ze jentik ez daipa. Betxaten daue genero asuntu gaitxiko aldala hobi hau edo txarra hau idatzi. Da hori etordatxun letrin baino harina edo berandu hau? Zer, izenburua? Bai, idea hori dana Plazandreakena. Nik nola azkenen biziraun diskoan kontzeptua da lehen komentatu dezuna, ez? Bizirauten nahi dugun gai horiek, ez? Eta edo batzutan tabuak dianak, edo hainbeste aipatzen ez dianak. Eta orduan nik banekin momenturen baten emakumeen figuraren inguruan zerbait idatzi nahi nula. De hecho, hau ustet izan zela kasi azkeneko abestia edo, azkeneko takoa konposatu genuna. Orduan, sonoridade aldetik asko gustatzen zaiten ze azkarra zan, bazekan energia hori eta nahiko organiko batea zen, baina izenburua azkena izan zen, saia idatzi nunean, ze hitz ezakit, eta hori, de hecho letran ere agertzen da. Zuke jaione sentiten zu alabatzi modure behar izan hori dako zu? Impronta hori txitxina bai edo... Hori, gai hau zabaltzeana esate duzu? Bai, behar izana topaten zu? Bai, behar izana eta gustatzen zait gaina, ez? Azkenen emakumeok ere indar hori erakustea edo besterik gabe, hori pixkat aurreko emakume lana aitortzea, hori bai, ze bere momentuan etzan horremeste egiten, eta gaur egun ere
neskai animatzea, ez? Ba, bueno, izu, guk ere aldegu eta mutiei ere, osea, normaltasunez besterik gabe, ba, eta pertsona gehiago gehala, eta guk ere aldegula, beste edozein bezala. Baina bai, pertsonalki bai. Ganera batez, behorre musika munduen azken urtietan hasi da ikusten apurret aldaketie, baina emakumeko apuro estenari joan, eta onino gehiago estenario atzien horrek ikusten ez diren lanatan, oso bajo izen da, eta hori anime gure doguz, azkenien eurepe bai parte izetera. Claro, bai. Bai, nik uste dut kompromisu dakulez. Musiken adibidez, Nikolan pentsata, benetan lehenengoko estilu emarkaten gauze buruz, beti izan dizandrak, ikusten mazun operan, edo bebai, rokan eta holan bebai, bituzuke, nik ez bat ingetxuten rock and roll, nork esango zantzun dala, holan, rollo pionero edo lehenengo tariko edo estilu emarka dauena. Rock and rollan, adibidez? Klasikoa Chuck Berry bat, esango notzun. Claro, hemen, eta din hori mutilek. Claro. Ze Chuck Berry dingozu, bai, estiluen kanbiz horregaitxik, no? Igual blues harine edo rock and rolla identifiketen zurlakon. Bai, beste batzuk esango esan dauen Little Richard, igual. Bai. Elvis ez gure esango, ez da. Bai. Bai, eta bat nintzuten Rosetta. Ez duten zu? Rosetta edo Tina Turner bai, hor da. Bai. Tina Turner, bai, Rosetta. Nik entzun da, baino, egiasan bere bestiak bai, beti gertatzen da. Little Richard. Little Richard ez? Ez daitz, nau seguru. Bai, Little Richard bai, besti, Chuck Berry ez. Bai, Little Richard eta bai Elvis Presley oso influenz eta onzien ereska gaitxik. Eta bera Rosetta da. Rosetta... Bueno, musikariz ez, tartetxo eta hartu montan, honetarako ze importanti da, zelan da, Rosetta... Rock and roll mama, alda zan. Hor dago, Sister Rosetta. Ahí está, Rosetta Sister, bai. Eso izakin ez da, ondala kon eskutuen. Baina bidazte ondo, urrengo bestirako. Mitzen batxutien... Egongo da... Hau handri, Hau handri izan zen... Bizen influentzi zuzena, eurek esaten da bie, bai, bardintze, ze azkanin gizona dizelez, inork ez da bitzen kasu oneri alabetzizeri, bai, bitu. Bitu zelako gitarro llegaz, Asier? Justen Nacho Arpizen karakter badakola ez da. Bai. Plazandre bat. Lonesome Road. This train. Ba, da, Elvis eta Danner baina harina, bai urtiek, Joder, bida. Claro, hau handra barik, ez tan existiko zan Chuck Berry, señor Bes. Programa bat ere kambi. Da, betxo, ze tristidan, ukitxe alako influentzizek eta ez jakitxe ez. Bai, eurek beti esatezen da bien, Bueno, eta hemen dau blues tranquil bategaz, bai... Ja. A ver, Rosetta Sister... Gero inzauen jire bat, Inglaterratik, amen, eta joten zan dauen, estazio bat, trenan estazio bat. Hemen dator ja, superkonsolid, eta hemen ja da erregine bat, eta du Inglaterrara, zean, oso famatu izan zen, da oso balorata, bituan, metro paradan, agurrongoko bideokliperako gure bazien, gupe metro parada baten jota eko gu, bai, bitan. Bai, arrazoi. Undergrounds. Máquina. Rain, oh yes, didn't it? Yes, didn't it? You know it didn't it? Oh yes, how it rained. I said it rained, children. Ai, geura labatzizek. Bai, nik gu badaku kompromisu,
askanien alabatzi dena, ganera itxukitik egunero imitzen du alabatzi bet, horre azalien. Ze, betxate zaten ez tala ongo egunien alabatzi bet imitzeko aukerie, bai esan badau, pero oten da. Ja berentzan, hain beste pantaia giriotaz jazta non nauen. Ja. Ba. Rosetan hori ningu beste momento baten. Ja. Opa, Roseta. Descubrimiento, ez da? Bai, oso txulo. Ba, berabarik esan osan iniot. Beste danak, behintzet. Eta guk imitzen badu namen itxuki, alabatxizek, adibidez, egunero imitzen du. Eta gaur esan da, noren egun esan da gaur... Bueno, apiriak, Mary Wolfko, beti emakumigaz lotute edo lehenengoko tal, Jane Campion, bale, gaur tokatu izan da... Ez da anek izen badauen... Gaur astronauta bat esan da, uste dut. Lehenkoko astronauti, ez hori atxo esan da. Gaur goizien bene hona izuzenien eta astu nahi. Bueno. Segidu ingu, tarte txiki bet hartun du hemen apurtxu bet juteko beste bide batzutatik, bai hemen gauz ostabe, ziraunegaz, zuzenien tranquilamente. Ez dako zubi prizik ez da? Tope lasai. Oso ondo. Bueno, ia, Roseta nondi dakot, hemen. Claro, niño estuvo entzun gura besti zedez. Ja. Berretan da. Emontxagu hauri... Kriston gogoa entzuteko. Emontxagu hauri, enfasis apurbetik gogoa entzuteko. Behar duen bezera. Ganera, hasi gera epikoa dagoeneka abestizek, osake. Bai? Bai. Intxeko zuz, Baguz berajaz. Plasandreak, ziraunena, disko barrize. 2026. Hemen, urte da. Maiatzak 7. Fresko. Sin adorar anónimo gizartean ereduren sinónimo. Oh no, oh no.
esan be bai, disko hau, zaren kasku kasdakotaz da kasko onak 10, eta ekoizle modure be bai, oso ondo nastata dauela. Hau ez daiz ganera gusanda edo gusanbarik badauen nintzen. Lehenengoko kanta irurek sartuten dozkuie diskuen, laugarrenak itxitzen dozku aur mandazbera apurtxu bet. Eta gero, Bitter Sweeten interpretazio horregaz apurtxu eta apurtuten da. Bakizu gortauela kontu bet, kontzertuetan bai pasaten dana. Lehenengoko 25 minututan daue atentzinue beti, ikuskizunien, bai gero hor inflexio bat bide, Bai, apurtzeko. trako bat hartzen nuen edo komunera edo ez daipa. Eta horregaz kantigaz ustabe altzaten da diskue estrategikoki. Plasandrea kaineru eta ganera oso ondo lapurtu zuie, ze etordaz beste kanta baten inspirazio bai ez daki zein dan, eta horrek oso propio itzen daue kanti zeuena. Naturala da zeuengan abestizek aldakorrak esatie? Naturalki urteten txuie hori edo... Bai, nik esango neke danak dikela igual antzekotasun puntu bat, baina ez da talde bat non kanta danak dien oso estilo antzekoak edo zabitxo hemen ikutuku bluese, Plasandreaken incluso toke garajero bat alde dukin, bestiek rock estandarra be, batzuk metal puntu bat, orduen bai, nahiko aldakorrak gara hor zentzuen, baina taldien betiko hildoak mantenduz. Asko gustada ez dau. Jo, zepen, nie bakar geratu da asko zui. Hiru. Ah, bai. Ez que amendako tenis marka. Vale, 3. Bueno, hauntxek entzunguna da beste bi. Murano da... Zer da? Murano biztegia bate, berda? Es que, a ver, Murano... Ez da berrez, tituloak ez da zerrez. Uranon satelite bat. Baina horretik kuriosidadea sortzen du, bereziki. Ia, ba, ez esan ezer. A ber. Bilatu ingozu interneten? Bai, hola nimingo. Oso ondo, a ber. Esatilez, hola kasuala. Ze okurritu zaizun. Hori ikusita ber ze gai okurritu zaizun alko zela. Biologi zara zeu ez da. Hau bereziki ez da... Lehen egon da Floema oin Murano. Naiz biologa, ez? Era azterketia dator. Murano. Venezia. Jarri irudiak, igual hobeto, ze hor gauza handik, abertzea agertzean. Wow, ez dago pista handirik, eh? Ah, bai, bida hor beran, hor ezkerretan, ezkerretan, hor goran, hori, zer jartzen duen. Ah, jarroiek, kristalezko Murano multicolor. Sí, jarrones da igual. Kristal de Murano jartzen duna. Ah, bitu, kristal de Murano. Ba, hori ez dutak inoiz holan entxunde, Bai, osea, Murano kristala, bueno, gozo da ni behin oporreta joan nintzala Italiara, eta han Murano oso ezaguna da kristal, osea, egitute kristal beltzi batan oso politia dana. Eta besti honen esan aia da, ba, supongo bai ez autuko zuela denok generación de cristal izeneko kontzeptu hori, ez? Eta askotan, esaten dana oso euskorra dela, oso gardenegia, gehiagik ejatzean, de todo, ez? Eta, bueno, ba, pixkat erantzutearen horri, eta esan, ba, bueno, Muranon kristal politia dago, eta igual ez da, zu guztezun bezain auskorra, edo arrazoi bat alda egon atzetik ere, ez? Horren denari, eta orduan bazan pixkat kristalaren politasun hori erakustearen bai, eta pixka kontzeptua buelta ematearen. Eta zitxeako hori formi ba, beran... Baina hori da jarroiak, gero daude de repente kristal normalak, da esatilez ceramika de tal. Bai, osea, nik ez dakit zerrero zinu, baina, vamos, figuritak saltzeituzte hor, souvenirra bezala. Beran herriko edo karakteristiki. Hori da. Beteta da, jote bazate, mundu guztiak saltzeu kristalezko... A ver, zer dio txatinek? Euskeraz, wow. Beirea, Bizkaitarra zitzaiteu? Bai, zate mazasun. Ondo eskatute mazasun. Ah, jarri diozu, euskera bizkaino. Beirea. Zegus gentzun. Akizu Gipuzkoan ere ea hori erabiltzen dela, ataun inguruan eta bukaera hori. En euskera vizcaíno, cristal de Murano se puede decir Murano Beirea o más neutro natural, Murano Beira. Venga, agur. Cristal de Murano. Bai. Vale, eta bestire vuelta inge, orduen... Hori, generación de cristal. Generación de cristal, bai. Zue sentiten zarie?
Behintzet parte edo ez. Ja, ez. Zera Nik kritikia. ustet gazte, baina bueno, guri ere referentzia, eta bida ni helduena naiz, helduena naiz taldekoa, baina pixkat, nik uste gala Generación de Cristalen hasiera, ez? Eta gero urrengo datuzena, gehiago, hori komentatzen da. Gero Pasaten datzuie hori, jo, nire zazoien ez garan esatezan nolan. Da horlako hausek, urteten txui hori. Nik uste gertatzen zaiena aurreko, gure guraso edo gu baino helduago dienen horiei, ez, guri, nik bintzat nire inguruan asko entzun dut, zuek derreztasun guzti duzuen, nahi dezuena ikasi dezue, ez dezue horren beste lan ibarra izan txikitatik, asko entzun ditut nik adibidez komentario horiek inguruan, orduan, ez niri relazionatuta, baino orokorrean. Orduan, eta geroza gehiago esaten da baita, ez? Inkluso igual gu gea esaten deguna batzutan gazten inguruan konturatu gabe segundazte kasutan. Bueno, denak doka arrazoi bat atzetik, me imagino. Da, ez da ipagoier, hasier zuek, identifiketen zari horregaz... Bai, nik uste dut. Edo urteten txui zeueri, esaten, urko gaztiek... Niri, bueno, gu irakasli gara, justu hasi. Ez que urtetan dasko. Bai. Edo entzun gitxienez eitzen gu. Aguantaten alzari aurre, Ze adinega zabiltzie? LH... Ni LH irutik DBH bira. Horrakoan. Da nila nagozize DBH batxi dekotez. Bai, a ber, aldatu inda asko gauzia. Gero esaten gu... Bueno, hau hemen justo dauz komentetan lo malo, egiz, esan eurek euren generazioneko erronka dekez bai, oza, que aldatu dala gizartie ziur, hori fijo dago. Deikarten zuie ez teipa, atentzio falti eta hor gauzek, edo zeuek hor adin horretan bai bardin oten zinen, ez teipa. Ez que gure... No, gure epokan, joan ez esaten, ez da izin dela. Bai, ez. Amarra maost urte, baina... Nire epokan. Bai, ez, horre... Tranquil, bastoie kanpun itxizu. Bai, gero dentadura postizak enduko eta... Ez, bai, aldatu da, horre lehen ezin egoten nahi beste mobil, tablet eta horrek, eta oine harremantzeko modu aldatu da, ez da, sare sozialak horrek, ni hasi nintzen 20 gaz, Messenger behor, hori dan aldatzen. Fotolog. MySpace. Horrek, dana. Horrek ezagutu bizuzupe bai. Horrek, karo, gure gurasoak esango bien gu horregaz hasi ginen izetan zabizie, zuek ja hori. Besoine guritoketea eku gantza, esati ez da, hori. Horein dela, bakizu honetan, ez da inordan, Norbaian edo Suezian, ez da inondan. Horrek, ja, genera, 20 urte da hori digitalizazioen asuntuaz. Eta urte honetan kamizin jabi oztabe. Bai, atzerrantz botaten da biz. Papela, liburue... Bai, da Australian be 16 urte arte prohibiduten, 18, ez da, osea, bai, horre... Aldaketa bat horbe bai. Lehenko telefonuek eta hori dana. Horrek Nokia ladrioak eta bueltetan bai. Nik uste digitalizazioa horron bidela, bai gaztien asuntuen ez daipa, bakigu sortxi beratxe urtegaz kamizeten dela hor garune. Gero badau beste salto bat 16, aurre txikadin hori mintzabina. Ez daipa. Ni mobilen fana nahi, bai ordenadoran personalan esku etxien, dagut esan horregaz, kontrol parental da horregaz. Nik uste dut, okin bidabila be bai, ze bentana bat da, lehio bat da ez da. A ber, azkenen hezkuntzan helburu da, bai ikasliek formeti gaur egungo gizartera moldatzeko, da hori hemen dau, eta inbidana da ezi hori ondo erabiltzen, zentzuz, eta era positibo baten. Vale, bueno, bortentxo maizuen adarra, orain bagus. Bai, ez da, bai, horten da. Bueno, ez da txarto. Pedagogiko jarri gara. Bai gudu, ezetu musikien atzin dauzen pertsonak. Murano. Biologa bat eta maizu bi orduen. Biokimika. Biokimika, mingoz bombi etxien. Una planta bomba. Ahí está, zaur Iron Manen lekules, ez da. Vale, bueno, venga, orain pasik nauiaz, iru kanta diez, ez dizbi. Bago ez horrengoko kanta horregaz, kristalan txuri edakone Murano horregaz, ziraun, Murano. Cristales tu sare azul.
sartuteko zeuek itxukiko listen, bai, ez dut topaten amatxarri zen listi, ondo, Hemen be, bai aldatu zu, ostabe, estribilun ikartan datzu zeu zarala, bai, letran zehar kanbizu zu, ostabe, tonu, Kamaleonik izara. Bueno. Ondo, da gustadaz, bai, progresingo, eta hemen gitarrak be bai asko gustadaz, ez da sortxigarren kanti edalakon ja, eta ja, oitzu nahi, neue bai ziraututen banauen edo ez, bai, asko gustadaz, hau be bai. Ba, hau da, kanta zaharrena, justo, semate, urtiek dekoz. De hecho, Murano baina harin hau, Egipto deitxe zan, bebai. Egipto, Izen zan kanta bat instrumentala, zikeran intro moden erabiltzen gendun, hor geratu zen ideie. Bai, berotuteko eta txeki neitzeko nahikoa probosada. Eta, Egipto deitxe zan, de hecho, es que 10.000 vuelta deko zen monta. Da, piramide bat ez deko estrukturiek, horre zan dela ABC partiek abesti batena, orden itxeman ABC, BA, Juan de Torri, orden hortik, piramide, Egipto, pues, holan geratu zen. Da, gero ja letri esartu zen, ja jarritzagun beste zentzu bat. Oso ondo, zer gatxin asku, zer da arrakasta, temon, Zer da arrakasta... Beste tema bat. Ja, oier, zeu segidu, zer da arrakasta zurentzako? Komenteko dela da, justo abesti honek ezaten da bena. Lelo zeurentzako zer da arrakasta, eta gero esango zute, mira. Arrakasta. Mojate, busti zaitez. Arrakasta askotan esaten dena, ez da famie, danok ezetutia hori da normalien haitxuten gune. Niretzako gehiz esan arrakasta gehiz hau da, zoza hartzen dozuna personalmente, ez da, zuke txikiz izan arren zure aportazioa mundure edo zozetara, zeukeitxie eta... Bai, zeurentzako pertsonalki, adibidez ikaslikaz, ez daipa. Zer da zurentzako arrakasta? Arrakasta... Netzako arrakasta, niri pertsonalki adibidez, netzako arrakasta da nik nahi dituten gauza horiek edo ni betetzen hauen gauza horiek lortu alizatea edo ez, eta pozik egotea horrekin esan dezagun. Lortu izatea baina baino pozik egotea daukaten gauzakin edo daukaten inguru jendeakin eta nere buruakin. Hori arrakasta ondina. Da, denporara bihurtute, igual, denpori okitxie horretan, mundu horretan otie, den gentigaz edo aldezan. Bai, hori da. Adibidez. Bai, hori da. Arro egoti, ez da? Zure aportazioa eta hori. Impronta bat itxitxi edo. Bai, eso es. Ez ara sentiten adibidez maizu modure be arrakasta, da igual ikaslik ikusten zuen aurrera da potente, ondo, formata. Bai, arrakasta baino gehiago normalien hori arro esaten gu, ez da, ikustezunien gehienak eurrantza da zela, edo inkluso hemen musikigaz, disko atatezunien dezazu, por fin urten da, eta injogu, eta da gehiago hori arrotasune sentituzuna, ez da, horre, ke guai, hau injogule. Morales? What do you mean of? Nik lotuko nahan gehiago emozioan aldetik. Postasunegaz, nondik datorren, norbera jartzen da bezen helburuen lorpenetik. Aurra usan duzuen. Niretzako adibidez eukitzen lan bat guztoko dekozune arrakastie da, laguneka sondo paseti euren babesa eukitxe arrakastie da, evidentemente, claro, dauzela ametsa handi zauek, bataldigaz guzteka konjotie festival oso handi baten, bestie, baina dinot, hor bidien gauz, eta bidien pasetan dien gauza txiki bakotza, disko argitaratzie, hemen gaur bertan egoti elkarrizketa baten, hone gauza danak arrakasta horren parte dien niretzako. Gauze txikitzuek, ez da. Ez okin prizik, bate daki, igual orain azten zari meteoriko kitzen zuie festival handizetan, da igual horrek zeuen desagerpen arabe eruten zuie. Paseda taldeikaz? Bai, pasaten da. Eta batzuri, bitu, dau, ez da inork esan zauen batzutan, bebai, diro asko edo fama asko, emoten duzkuyenien, bebai, arrakasta hori, desbordaten duzkunien, bebai, definiten duzkula geuri pertsona modure, bebai. Adibidez, emoten batzuten, bauri, fama asko emoten batzutien zer bihurtuten zaran zeu, adibidez, edo diro pilue emonda, imagine bat, tokaten atxule behinola, tokatzen arrasaten bateri 56 milioi euro milioien, zer pasako zandan, hor, deusten batzun nolako dirue. Barrakastatxu sentiko zinen, edo... Bueno, galtzen da pixkat fokoa igual bizitzan, ez? Edo ez dakit, edo aldatzen da, beste gabe.
Hombre, Kokue. diru asko tokauko balitz, berri inoiz ez diogu ezetz esango. Eta lortuko bagenu ezakit nun jotzea, ez diogu ezetz esango. Baina, bueno, ni uste garrantzitsua dela beti garbi ukitzea zeintzean zu eta zure baloreak zeintzu dian, eta talde bezala ere zeintzu dian zure baloreak, ez? Igual altzea, aurreago atzeago joan, baina garbi ukita nondik zatu zen. Da zuek famasko kingoa zazuien, uste zuek kanbizeko zariela talde modure, ja ez pertsonalki, talde modure edo betiko roiona dako zui ez da, Bai, momentuz bai. Hori fijo. Bueno. Zer, bai, rollo nada. Bai, momentuz, esan dezuta. Ez, es que Juanas esaten. Bai, espekuleten gauz, hipotesisek dira. Bai, Jesus Maria. Biologiako hipotesisek. Bai, hipotesiak beti horrea, beti bota orde hipotesiak. Ez, bitu, Peio eta Mikel ez dizetorri, porque benetan geuan zauzen fadata eta... Hori Juanas esan mea, jo, bai iztazu. Ez, momentu, a ver, ziur famiek eta gente aldatzen da, bela. Nik de hecho, gura dut oin bizina zen moduen, tranquil, eta egin musiki, bai, por amor al arte, kanpoko presiño bari, guke atatie, eta da listo, hori arrakazti gura dut. Bada tortzuie Virgin edo Sony, horre... Zezango zazuie. Bitu, atako txutez ez dakizemat kopi, erungo txutez ez dakizemat festivalera, eta emingo txutez ez dakizemat 1.000 euro promozinuen horre zeuen urrokoko albunera. Ez da pasaten hori, bai demagun. Esto pentsetan esetza emongo txegunik, baina egize da, guk dekogun bizi planteamentu dela, oierrek diona, bakotzak gure bizize gure lana dekogu, eta hau da parte importante bat, baina hobby moduen eitzen dugune, da precisamente horreitxik da zozer, disfrutetan dugune, por amor al arte eitzen, maitxe dugulako musikie eta eitzen dugun hori. Orden, claro, hor negozizioa sartzen den inbitxartien, ostras, aldatuko dosan historize asko. Bueno, supera dauie proba trampa hau, baguesia... bai, ondo supera zui. Ia go. Baguez ikusten, ia ziraunentzako zer dan arrakasta. Baguez. Yosemiteko parkean, furgonetaten esnatzea, lehiako darrartean, eguzkitan barrez lehertzean, ondako lehen buzeoa, Portelarriako paseoa, egoien zeruzan museoa, oraina geroa. Zer da bat, bizi arrakasta,
Bueno, beste sorpresa bat. Nordalet gitarramen? Beti zadie bardin edo kamizeten zuzie? Turneu edo, osea, urtetan dana jartzen da. Kasu honetan hori lead partie negudaro bat, baina beste askotan hasi, azkenien beste bakotxak eskatzen dabena, edo segun no komposatzen daben horren arabera itzen dugu. Edo segun nori pegetatzen gizau estilo hori edo, pues hola, banatzen dugu. Ikusten da oso pegata zauzila, Jo zuiela alkarrega zor, igual ez askotan, bai oso lotute zauzie. Bitxu. Bai. Etxu esan inoiz. Nik uste dut gure taldien berezitasun bat badala beti gitarrak oso komplementeta doazela. Hau da, eskoaz beti apinon bardina egiten, baizik eta beti batek akordi bako zen. Bai, baina... Ganean azketa politxe dako, kasku kasi ondo igarten dute masterizazioa eta oso ondo kompensata daue zuen arteko joko hori. Bai, eskertzen da hori entzutia, hori da topetan dugun gauza bat, así que oso ondo. Bai, bueno, entzulieri bai adirazteko topako da binea diskuen. Ez taipa, guzuie diskue bakarrik aldu topa zeuen kontzertuetan, edo bakuzuie eguneren bat, edo zer laguntza behar zuie salduteko disko hori, erreko dan disko hori. Gabi saltzen egiz izan, eta hori, batez be momentuz behintzete kontzertuetan eta azkenen talde autogestiona bat gara, guk itxengu dana, orduen guk daragu salmentie, baina bueno, lehen aipatu moden sare sozialetan bagauz presente, orden be hortik idatzi eskero, seguru moldatuko garela edo hori helarazteko bierda bena. Bai diskoa edo mertxana, bai kamisetak edo dana dalakoa. Bai, ikusi dut, dana 5 eurotan, ez da? Merke. Merke. Firmeko guzu bai gura zuez, Osa que, eskatu. Bueno, bai. Dedikatoriak. Itxukir ez da bikarri bat, bai, niri diskue... Bueno. Eskatukot, Oaingoz. Gratis ekarte tamen diskuk ez duzik iritzen, hau dauz, balda baten. Hemen entxugu duzen diskuek erositzen duz. Beraz, eskatuko ia alduten badan. Zei, jaione, zuen zara Jose Mitenela? Bai, eo naiz, Jose. Jo, errapatu zu hor, lehenengo hitza. Eta eratxun kostar arte, gorarte... Furgoneta baten. Furgonetan izen zaran? Hombre, han lotan gainaz. Bai. Oso, kuriosoa gaina han loitea, han hartzak eta biltzeia porai, eta de repente gaina esate izute kartelpi bat eten dira. Kontuz janariakin ez utzi furgoneta barrun ezer, zekaro hartzak etortzeia, eta, por lo que sea, bazterbait alda gertatu orduan daude kubo batzuk hor, eta supuestamente atera bar dezu dena, eta kubo horietan sartu, eta ni, gotzen izan lehenengo gunean bildur bat, en plan, madre mia, etorri barzain nahi honea hartza, egia esan loi nun lasai. Jogi eta bu, eta lagun guztik, baina etzan inorretorri. Lakuen eta dana hozinen, dana ikusizun... Ez, lakuan ez. Ez horrez. Hori horraizen bide furgonetan ju zinen, Furgonetan. Santarra. Bueno. Horein bai geratu den asku kanta bai bakarrik. Jo, zepenie. Kabe da. Bai, bueno, Lela agortin gotxuti eta gero kanti txiku akabukerara kondoto baten zuie. Oso ondo. Bai, darta. Zeo sin estoten jakingo zan ze kanta mini. Edo, bueno, alduna da egin... Atrebiten zari, gero elkarrizketetan itzen duen azkaningoko azken txampigaz? A ver. Sorpresa zaten da, bai. Kuriosoa. Hori holan aukeratuten bazuen, inbitu entzun azkaningoko kantie, eta gero datoz azkaningoko asunto bi. Joko txiki bet eta galdera bat bakotxari. Guzu egin? Vale. Gainoten zarie? Ba. Ordu bet eta 28 minutu daru guamen ziraunak gauz, tranquil. Gernitek etor diez, eta, emontxu beste irratiren baten nolako tartan dize? Ba, ez eskertzen da, Ola, eta gaina horren detaiatu, eta eskerrik asko entzuten zauten hoiei ere. Zetugu du gentita. Bueno, orduen entzungun azkaningoko album honetako da Enararen Itxulera. Honek badako simbolismorik, norgu daukunta. Nola ez, dena dakate, bere simbolismoa. Imaginero, eta konturetu nahi jaione honetan momentutan. Por lo que sea, nabari da. Venga, ordezkarizek botatiako laia, zer alzu konta oneri buruz. Bai, bueno, beste hau da,
pixkat hitz egiten du, bueno, incluso pertsonalki edo gertatzen zaigun, askori gertatzen zaigun gauzati buruz ez, askotan gauza pilo bat iten ditugula, 500.000 gauza, eta hau eta beste, eta ezakizer, eta bakizer, alde batetik bestera, eta gaur iten delo ezakinun bestean, eta gero azten zaigu guretzako pertsonalki denbora hori gordetzea, edo gure jendeakin guretzako garrantzitsua dian pertsona horiekin batzutan denbora pasatzea, ez? Eta horratik garrantzitsua dela, enara zer da, ez? Enara beti biltzen da, egan alde batetik bestera, asko bidaiatzen du, baina beti bere kabira edo bueltatzen da. Orduan, pixkat horrekin lotuta dago, ez? Enararen itzulera, ez azteko inoiz, naiz eta bizitzan 500.000 gauza dain, eta disfrutatu tope bizitzaz. Edo 56.000 euro... Edo 56.000 euro disfrutatu. Irabazi. Hori, edo zer, beti, bueltatzea norberak bere buruakin egote hortara, eta baita ere zure kabira, ez? Zure bakoitzak bere kabia izango du, familia, lagunak, edo zer, txokeo bat, edo zer, hori da, enaren itzulera. Oso ondo. 2 minutuko bueltatxu emongo dagoen arak. Venga, babaguz beragaz entzutera. Oean sartzean Bueno, hemen hau entzuliek ikusten ademan... Epa, geldi... Hau disko zarra ez da? Bai. Bueno, zarra ez da zaten, harinauko. Aurrekoa. Aurrekoa. 360 jarraitzaile, 2024 hau izango da azkaneko hemen, Bilbo, Madrid, Gasteiz, Barcelona, Pamplona, oso ekliptikutiz eta. Indonesia falta zaigu, Indonesia eta Bermeo, hantxek izango diez horrek, entzule horrek. Asko guztada ez daube, azkanien buelta politxe moten daudizkuek zentxun bardinedako, ikusten da giruek. Ez dakitzena da, espasarien atrebiten, ez daipa, oier, Asier, edo igual Peio edo Mikel, koruek itzen, berak jaionek espatxuien itxitzen, edo haulan badan... Zigortute gauz, ez da berari itxitzen zazuie... Kastina pasar da horrena. Eratxe,
torten gogorik batzutan itzeko hor korotxu batzuk edo ez da zuen roiu edo... Bueno, Edo Bob Marley roiu be, bai, bakizu Bob Marley ez dagoela itxizen zan beran kantatan koruek itzen gitarristiri edo bajueri edo korue badan koristek esan bidez, ez? Guri jaionek iztesku. Hor, de hecho, indala pare bat urte ustot, kondek berak eitxe mazela batzuten. Eta neupe okasino pare baten edo intez gehien bat akustikoa jodogunien, ze kontzertu puntual batzutan, adibidez Zeitfesten edo Gerniken urtero joten dugu auditorioan, udan, de hecho, laster, guztiak bizendeko gu bertan, eta horra eroten dugu beste formato bat. Arratsaldez da horre kalien edo auditorio baten olan plaza zabal baten, orduen horre bai beste koloretxu bete hori da, bai, eta arroio, ez da, atzaldeko, enbede kontzertu a tope hor edo jenti jesarritxe egoten dalez bai, maten gu beste... Anastra natxin itzen dalez. Bai, horren moduen, baina pasilekuen ondoan dago auditorio txuet eta bertan die kontzertuek. Eta horre oso nos bai, beha, normalien jaione bera ibiltzen da, deko nabotxagaz ez dugu gure hori lehenengo planotik zikindu edo kastu ez da? Hori da. Jo, ese tipo amagu dako zuzentxo. Bai, baina, bueno, badau plana hor, iten badeun, oain disko berrian bai, pixkat hori akustikora buelta emango dio gure bai abestiai, eta igual koritoren bat prestatuko dugu bai. Se viene. Gogugaz etor nahi, zuzeneko ikusteko, asko aldatuten da diskotik zuzenera asuntu edo? Berez, ez, geuzi da gu komposatzen gu da grabetan dugu pentsetan sozer organikoa entzun bidala, osea, diskoa entzuten da benak. Bai, entzuteko bardine. Bai, boskote bat entzun bideu, eran naturalien joten dauena, instrumentoak, tal cual. Eskara talde bat horre sobreprodukzio bategaz edo gauza larrei sartzen da bezenak, guk grabetan dugune da gero defendatu aldana. Orduen gero zuzeneko batan bai saiatzen gara, bardine eruten oholtzara, eta hori da itzen dugune. Orduen bai diskoa entzutenenak edo bai kontzertue bizitzen dabenak, antzeko esperientzia bat euko deu, baina bueno, zuzenekoan energi hori gehitxute. Bai. De hecho, hor indalagun batzuk ingendune diskoan aurkezpena Gerniken, Alai Tabernan, eta jentik esaman ke gozada, entzutia abestizek eta gero komendetia abestizek bai, ze entzun dugu diskoa dan moduen praktikamente, direktoan jogen duen, eta dan moduen entzuten da, eta hori nik uste dute gaur egun galtzen da bilela probe bai, eta eskertzeko, asko eskertu duzuen hori. Ze tabernatan esan zu? Alai Tabernan. Zentroan dago. Lehen beste izen bat edo gitzen dauen? Urtietan zarratu, eta onda lehen ze izen eukitzen da. Barrurantza dauen hori plazatxu dakona ez da? Ez dau justo erdiko kalin tabernan kalien, lehen, lau pixuko, bueno, lehen, bai haindala urtiek eta urtiek, lau pixuk kitxe bazene kasi diskoteka bazan. Dau justo pasileko ondoan arran tabernan eurrien, praktikamente. Akustike ona edo? Akustike, bai, politxo. De hecho, bueno, niretzako pena bada, ze horre tabernie dau monteta oso ondo kontzertu ekitzeko, eta edo nien azentereu, edo ez dira inbeste ditzen, baina guk oso ondo pase gendun, eta leku politxe da itzeko. Horrelakoak egin alba dire, eta non hor badau entzuten, animeu eta idatzi. Guk super ondo pase dugu, osake... Eurek begiritze dauzko kontzertu ekitzen hor, edo... Bai, guri zero pega jarrizko esen, ez maz, esan dauzkoen, venga, bai, egingo dugu, eta lortuko dugu, eta super ondo, tratu usake. Sentiten dut, ze limonadi eta urrotxa okintzotan preparata da, posabazuk nago ikusten hau txeketxuti mini... Horretako esan. Posabazuk originalak, de todas formas. Bai, posabazuk diaz. Bueno, lehen goku single bada, hori mitxok jarri, bai, etxuti mini, joe. Tranquil. Bueno. Bakarri dauz 35 gradu kanpan, tranquil. Hori, hemen fresko xeago, baino. Ondo trate da. Hombre, 35 gradukin, 10 minutu aia igual problemak. Bueno, tranquil, ja azken txampa, azkenengoko kontutara guez. Bale, orain itzen duna da, galdera bat, irurori da bardine, hasiko gara... beste mantarazunko gara, Jaionegaz, Jaione, Asier eta gero Oier, galdera bardine da, pentsateko dako zuia Asier eta Oierrek. Eta gero joko txiki bete. Bale? Presa hausie? Ados. A ver, ba? Jaione Ausmendi Iriarte.
Zein da zurentzako domeka perfektue, edo igande perfektue. Zelan hasten da goizetik, gauera. Konta. Bueno, esango nuke ondo loinda, hori oso importante da netzako, asko gustatzen loitea. Alarma bai. Orduan, alarma gabe lasai esnatu. Gero, kriston egualdi ona, kriston eguzkia me encanta. Zer da, negu edo die? Udara. Vale. Udara eta gozaltzea atea, pues ez dakit, sin más, Gernika o herrien normal, asko gustatzen zaiten, hola, derbente, gozari pijo hietakoa, hola, aguakateakin, zagize, holako txorradiak, me encantan. Muy pijo. Smoothiak, holako txorradiak, me encantan. A ver, dator de la oreja de Van Gogh, zo. Claro. Eta, bueno, hori. Eta, hola, ez dakit, egualdi ona, nere jendeakin egon, ondo pasa, tragoa hartu, buelta bat eman, ondartzara jun, asko gustatzen zait. Ez ondartzan botota dutea, baino, bai, itxaso ikusi, ezagizzer. Nola zuzara? Bueno, ni... Lantxabeko moiera, lagara... Neri, laida bereziki, laga, bai, baina laida bereziki esango zuen, ondartza hondigoa da, laga, bueno, jo que se, nahi laida asko gustatzen zait. Ez ondartza bezala, baizik eta lasaioteko, ez, badakalako belazetxo bat, ezagizzer. Asko gustatzen zait, ez dakit, hola, ez naiz oso kriston komplikatua, beti aldia 10.000 plan, guratorri, kontzertu bat, ez dakit. Non jango zu? Nun jangoet, taberna berezi bat esan baizut? Batingo, a ber, altzazara, barkatu ordenen. Amarderdizek, juzara maiketan plaizera, hortik, hori. Gero non jango zu? Hombre, perfektua, ostras, ez dakit, de repente, itxasoko biztakin, kriston arrainona parrian jatea, de repente, holako zeo zer, freskoa, tal, postre hon bat, me encanta, gaina bain dela urte asko, nahi postrea sin más, eta bain, como gehien disfrutatzetena, me encanta galdera hau. Ez dakit, holako zerbait. Vale, arratsaldi emontxu, han kriston zerugaz, ja lana naranja, gorri... Venga, bota, gauera aldu bizara. Bale, gauera aldu barnaiz, hori, de repente kontzertu bat, ez dakit kontzertu akustikoa lasai-lasaian inguruan. Bitu. Eta hori, bezau zer hartu, ralder fresko bat, edo lo que sea. Eta hori, ez dakit, eta gero afaltzea lasai, de repente, ez dakit, okurritzen zait hor laidan badao polleria bat, jo que se, pues antzu zer jan lagunakin, edo familiakin, edo ez dakit. Tranquil, familiekaz lagunekaz da bertan lekuen. Udie. Uda, eta lanea jungabe. Bueno, depende igande izan da. Esaten badauen, egun domeka perfektu, lanera zuti badan, ez da inor esango da, Elon Musk edo lako tontoren bat. Depende zelan hori da. Vale, Asier Morales Gregorio. Okinzu astitxue, ia zin da zure domeka perfektu. Egon azpentsetan ibitxartien. Afinezu. Afino eta purbet. Venga. Bueno, nire domeka perfektu ez da oso komplikau, Izengo zandazteko esaltzeti oso harin bez. Presabarik, aproitzetako loitzeko, aztien behin mentzet ondo dator. Nik fastidizeko apurbet nire taldekideek, niretzako domeka perfektu aten ensaio txuetu ondo sartzen da. Hori txunai enzaten, azte niri buruko ensaiuek, ustetan dazte, oierrek arpei txarra jarrizte, baina holan da. Beste batzuk txarra bat jarriko zuen. Hori begizea. Gustaten, zapato goizeko ensaiuek eta hori? Ez dau diagnostiketa, baina alergi puntua dau. Bai, Bai, urtikariak, bueno, danetarik. ez generalizatua, Eta zapato arratsaldetan bezeratxui gustaten ensaiue? Igande esan dezu, Bai, bueno, azte, horren jak sartun den hor igandienez, egiz esan. Ez, egia esan edo zein egun da ona. Bai, ezin da zuentzako, horren, parentesis betartungu, Asierren egun perfektu gaz. Ensaieteko egun eta ordutegi hobiena, zen bitzatezu dela zuentzako? Nik bariko esan gara, Nik uste da, asteburu orokorren, azkenen librego gaudelako denok ez, eta igual Gernikan kointzitzeko, bueno, kasuntan Zornotzan kointzitzeko errexago delako. Nahi ostirala, edo ez dela larun bat goizare guzti ez zait, en plan, ja deskantzatu de pixka, edo igande goiza, zakit. Ez que larun bat zapato goizie, askanien danak zauzie, pentsate danak zauziela ritmo bardinen, asteburu ritmo ezberdinegaz helduten dabe bai, no? Bai, beste tranquilidad bada. Bueno, horre biologik ingo dago azterketa txiki bete hori da lata. Enga, Asierre gazeugu. Morales, aurre altzazara, tranquil, ensaieten. Armuso hartu dut, eta ensaio txure jungara, Zornotzara. Vale. Berdi buelti heldu daia, bueno, etxera buelta. Alkarregaz egin zuietan? Nik domekatan gurasoak bazkaltzeot. Importante. Jungo nintzen gurasoari bizitatxo itxen, bazkaldu. Eta udie dalez, eta 35 gradu hauselez gerko moduen, engo naban motorra hartun da lagara jun apurbet. Toma, zer motorrako zu? Onda bat, onditxue.
Eundagota boste edo gizago. Boste unekoa. Boste uneku, Komo tira. Baina plexera juteko baino ez dut erabiltzen. eta hori ingo naban, aprobetxe dauzela konfliktoak eparkinekaz eta motorragaz koletak hortxak, eta ondartzan, egon apure tranquil, baino txue, eta oso berandu bez etxera bueltie, eta niretzago domeka klabe bat amaitzen da, bueno, biera, edo plan tranqui gure bauten, pizza on bategaz eta serie bat ikusten. Ze pizza da, gernikekue? Nire etxekoa, nik enge. Toma ya. Eta Gauzeunak, bakotzak inze. Bermioko txurritxakoa behondu dago, hori esanen biat. Bai. Ke pelota. Egizea. Eta Kontako txuti beste baten pizzerio erren historiz. anekdotia. Bueno. Eta bestela, animeta banauen, kontzertutxu batera edo. Domeki emoten egun txarra dela, baina ondo sartzen da, bai. Bai. Jo, gustadazte, da ganera motorrana bai, Santarba zauzin detxo. Ez dakizu zebez. Kontuz motorragaz, Neu bai motorra dakot eta bakarri da, bakizu, klase bikuek, jeuzi dizenak eta jeuzi dizenak. Bai. Bueno, vale. Darin baku ez... Oier Irazabal Urrutia, zein da zure domeka perfektue? Ba, bitxu, askorik ez dut inobeko, Niretzako, bueno, honek domekak pare bat bider urtian zierrintez eta gozada bat izen die. Da, izartu, behatxek amarra bueltan, jan armuzue eta lehenengo ziestie bota. Zer dan zu armozue, domeka? Armuzuten kolakaue, udio bada hotza, bestela beroa, eta gero loke aiga. Jo que se, galleta, donutxek, tostadak, edo zer. Bai, Horre ez da preferentzirik, jatiegaz. Ni behar Zara preparaten tortilla txubet edo bacona edo logo. Ke ba, ez goizetan esfortu gitxigaz. Enbierda oso zertita urtetakoa, tranquila hartzeko, da listo. Da gero, ez dabe, lotara, ziestie. Hori bigarren pertsoni izan dauena, Bai, goizekoa. Bai, altxa, bederatzi emarrak prisabarik, Bai. armozuzan, dataka ostabe al sobre. Bai, oin dela gitzi deskubri dut hori, eta gua marabila, goizeko ziestie. Bai, hori neue bai, super sali nahi. Eta gero hori goizien beste zo zerrein behar bada, igual, Juan, rokodromora, eskale guapurtxue tranquil. Ikusten datxu. Pentsatu lehen ikusi txutenien, rokodromo sale zalara. Bai, Spiderman antxadako zu. Kokotati bera, claro. Eta gero... Azierrek esan duen moduen, bazkaldu betzien, familizegaz, hori bai. Beti itzen dugu, osake hori zetako aldatu. Igande familia ondo dago, Hori da. Eta gero, como no, janostien, sistatxu, bigarrena. Taka! Hori be, doble siesta descubrimiento. Ez que, jo, normalineko itxadote zen azte buruek bastante potentik izeten die bariku zapatu, aparte de ya azte bitarti bai. Domekan neutralizin bidazten. Domeka da, hori, tranquila hartzeko, nuretzako denpori, familizen, eta hori. Da gero izartu hostien, pues, tranquil egon apurbet, si eso laguneka surten, edo voltatxu bet emon, da igual nora. Baina voltatxu bet despeje burue, eta gero afaltzeko betzera buelte, eta gero modo chill bideoren bat ikusi edo zo zer, eta ja aurrengo hastie tranquila hartzeko, afronteta. Bueno, da audi badan, maizu esari, txo, udie da, ez dago, aztelenan golperik emon bihar. Dingo nik, no? Da. Bueno, audie bada, niño, domekik kemaz da. Ja, edo zein egun da. Osea que... Domekan bizi gara. Eso, Domekan bizi zari, dingo bestiek. Bueno, ez da beti hola, baina. Bueno, espero te hartutie, esan. Listo. Vale, orain joku gazamaitxuku. Venga, ordue, arri horriar, irutiko bienara, oier rasierren kontra. Venga. Arri horriar. Arri horriar. Arri arren, atatzen. Arri horri atatzen. Vale. Nabatzu trampa itzen da. Bai. Arri horri Arri horri empate. Bat zuzie, no? Bai. Arri horri Vamos. Bi bat, bai, irure aldu bide. Irure aldu, vale. Bai. Arri horri. Vale. Bi. Latzau. Vale, venga, orain Morales, Osmendiren kontra. Se viene. Venga, Arri horriar. Arri horriar. Zero. Toma! Arri horriar. Iru, Zileta dako txo, Ez dakat esperientzia asko ikusten naiz hauek kriston zenbatetan jokatuko zuen.
ez da ipa betita intxu, Bai, Bai, zuloa jo naiz. Bal, Moralesek aukeratu bidau beran kantaren bat, berangoko kantara bat, haulan hartu zeuretartie pentsateko, edo, edo azken aldizen entzun zuen holan influentziren bat, edo seguzun kantigaz akabaku irratsaioe. Vale. Jarri The Temperance Movement taldie. Temperance. Ja, nik uste dutena badan. Hori lehenengoa. Hau. Bai. Eta hori bigarren kanti, Only Friend. Hori zebera. Bai. Katata dagote zela uste dut. Noiz, hori indala gitzi deskubri duzu hau? Ondala nahiko txu. Horton ikuskote ze udan. Bai, festivalen baten edo? Gazteizera datoz, azkena rock festivalera. Juten zara, azkenera? Bai, aldala urtero. Bueno, placer bat esan da. Bardin. Peiok eta Mikele galdu da hui aukerie. Etorko sari beste baten. Beste baten. Eta, bueno, esoben kontzertuek eta gure basuien bota badakuia kontaktu einge, WhatsApp badako zuie, zeu zer behar basuien, hemen gauz zuen txako. Bai, zeitzuki irratia bai Gernikarrantzako da, ez dakitze jente asko badakin edo ez, bai hemen Gernikarrak ongi etorri diez. Bueno, eskerrik asko Oier, Irazabal, Urrutiari, Asier, Morales, Gregoriori, Jaione, Ausmendi, Iriarteri, Peio Arriola, Campillo, ez esan dolen? Ez dakit. Kanaia, ez. Peio Arriola, Campellori, eta Mikel Konde Duraneri. Bueno, urrungutan esetukuz. Bueno, kuadrilla, kontzertunak okin, ude politxe pasa, maizuek bebai, biologiako neskik bebai, eta beste bizek ez da itxe zer itxen da bien, bai, bueno, zaindu eta ondo izan. Eskerrik asko. Ni esker. Ondo segi. Ondo bili. Trouble was my only friend. Trouble was a praying man. I would see him down him on his knees. White knuckles on his shaking fist, crying up to the Lord to be free. Yeah. Then one time I saw that freedom come, and he lifted me out of my chair. He said, "Little boy, you made your daddy a man. Now listen, I ain't going anywhere. No, no, Lord." When the Lord had left me, all of my trouble, all of my trouble, all of my trouble, trouble was my only friend.